Egunon, gaur ere, Paskualdiko igandea, Eukaristia ospatzera bildurik, meza baliotsu eta sendogarria entzungo dugu. Zaudeten eregan eta ni zuengan. Egia esan, Eukaristia ospatzen dugun aldi bakoitzean, Jainkoaren hitza entzunez, elkar maitasun giroan, Jesusen aginduak barneratu nahiaz. Jaunarekin bat egiten gara eta bera gugan dago. Jaunaren promesa betetzen da gure artean. Nonai nire izenean bildurik zaudetela, han nago ni zuen erdian. Berarekin bat egiten dugu horrela. Berak gurekin bat egiten duen moduan. Inoiz baino presenteago egiten da Jesus jauna Eukaristian. Poztu gaitezen eta ospatu dezagun meza eskerronez. Az gaitezen abestuaz, bizi da jauna, bizi da. Bizi da jauna, bizi da, bizi da jauna, bizi da, bizi da, bizi da, bizi da jauna, bizi da gure artean. Bizi da, bizi da, bizi da jauna, bizi da gure artean. Bizi da jauna, bizi da, bizi da jauna, bizi da, bizi da, bizi da, bizi da jauna, bizi da gure artean. Bizi da, bizi da, bizi da jauna, bizi da gure artean. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta Jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Jaunaren izenean bildu garen ez gero, Eukaristia asterakoan eska diezaiogun jaunari bere maitasun eta fedearen grazia berri dezala gugan. Jesus jauna, bihotxurratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Erruki jauna, Jesus jauna, bekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz altsua,
eta gure bekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira, Amen. eta piztuerak sortzen digun postasunaz jaunaren aintza abestuko dugu. Aintza, aintza, zeruetan jangoikoari. Aintza, aintza, zuri jauna. Aintza, aintza, zuri jauna. Aintza, aintza, zuri jauna. Aintza, aintza, zuri jauna. Aintza, zuri jauna. Aintza, aintza, zuri jauna. Aintza, zuri jauna. Zutik, mesedez. Egin dezagun otoiz. Jainko algustidun betierekoa. Burutu ezazugugan beti Pasko sakramentua. Bataioaren bidez bizi berritu dituzunak, zure laguntza eta babesiari esker fruitu ugari eman dezaten. Eta egizu betiko biziaren zorionera hel daitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Saulo, Jerusalena iritsi zenean, ikasleekin elkartu nahian zebilen. Denek ordea, beldurra zioten, ez baizuten uste ikasle zenik. Orduan, Bernabek berekin hartu eta apostoluengana eraman zuen. Saulok nola bidean jauna ikusi zuen adierazi zien, nola jaunak hitz egin zion, eta bera Damaskon Jesusen izenaz nola mintzatu zen jendearen aurrean. Saulo haiekin zebilen, Jerusalenen sartu eta atera, jaunaren izenaz jendearen aurrean mintzatuz. Grezizkuntzako judutarrekin ere hitz egiten zuen eta eztabaidak izan zituen. Baina haiek ura nola hilko zebiltzan. Zenideek hori jakitean, Zesareara eraman zuten eta handik Tarsora bidali. Eliza berriz pakean bizi zen Judea osoan, Galilean eta Samarian. Eraikitzen zijoan jaunari gero eta leialago jarraituz eta gero eta handiago egiten ari zen, Espiritu Santuak eraginda. Jaunak esana? Bedenkatua jauna, gure jainkoa. Bedenkatua jauna, gure jainkoa. Zuti prestatzen gera, ebanjo entzuteko, aleluia, bestuaz.
Alleluia, alleluia, alleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik, Aintza zure jauna. aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei. Ni naiz egiazko mahatsondoa, eta nire aita da mahastilaria. Nigan fruiturik ematen ez duen haiena, moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztia kimatu, fruitu gehiago eman dezan. Zuek bai garbi zaudete, nik adierazi dizuedan hitzari esker. Zaudete nigan eta ni zuengan, haienak ez dezake berez fruiturik eman mahatsondoan ez baitago, eta zuek ere nigan ez bazaudete. Ni naiz mahatsondoa, eta zuek haienak, nigan dagoenak, eta ni harengan fruitu asko ematen du. Ni gabe ezin baituzue ezer egin. Nigan ez dagoena, haiena bezala kanpora botatzen dute eta ihartu egiten da. Gero bildu eta zutara botatzen dituzte eta erre egiten dira. Nigan bazaudete eta nere hitzak zuengan badaude, eskatu nahi duzuen guztia eta izango duzue. Honek goresten du nere aita, zuek fruitu ugaria emateak, horrela izango zerate nere ikasle. Jaunak esan. Eskerrak zuri, jauna. Zenide maiteok, Pasko igande hauetako mesetako testuek, Kristoren misterioa hobeto ulertzen laguntzen digute. Are gehiago, ulertzen ez ezik onartzen ere misterio hori egia bihur dadin gure bizitzetan. Eta egun hauetan atentzioa eman digu segurazki aurkeztu zaigun Jerusalengo komunitatearen irudia. Kristo berpiztuaren testigantza ematen zuen komunitatea zenura, eta ez beren hitzez bakarrik, baita eguneroko bizitzan zuten jokaeraz ere. Jerusalengo komunitatea espirituak mugituta, hasten zijoan komunitate bat zen eta heltzen barneko eta kanpoko saltasunek lagunduta, baina une oro lasaitasun eta bake batere errazak aurkezten zituen komunitatea da. Eta komunitate horretara hain zuzen, joan zen Paulo bere konbertsioaren Kristoren ganatzen ondoren. Paulok izan ere, ez zuen bere kabuz eta bakarrik lan egin nahi, baina miresgarria da halaber, Jerusalengo komunitateak Paulo hartzea, hasieran mesfidantza edukiarren kristauen erasotzaile izan baitzen ura, bere baitan izteko tentazioaren aurrean, ideietan eta metodoetan uniformetasuna lehenezko tentazioaren aurrean, anistasun eta irudimen lezioa ematen digu Jerusalengo komunitateak. Jainkoak bazuen guk horrelakoa izan ere. Eta hori guztia sortzen zen komunitatearen kideak argitzen eta mugitzen zituen fedetik.
Fedea senideok, ez baita bihotz zirrara edo emozio bat, sinistedunak bizitudari gabe bere fedea sentitzen du eta hartaz esperimentatzen eta gozatzen du. Baina okera handia izango litzateke fedea sentimendu hutsa batera mugatzea. Hortik sor daiteke eta noizbenka pentsa dezakeguna, jada ez dut ezer sentitzen. Fedea galtzen ari naiz noizbait. Fedea ez da ere iritzi personal bat, ezin mugatu delako subjetibismo huts batera. Nik neure ideiak ditut eta iruditzen zaidana sinisten dut. Fedea senideok, jarrera erantzukizunezkoa da eta arrazoitua, eta pertsona osoa konprometitzen du. Fedea ez da ere ohitura bat, edota gurasoen gandik jasotako tradizio bat ere. Nire familian beti oso elizako izan gara. Norberaren erabaki pertsonala da fedea. Fedea ez da batzuetan pentsa dezakegunez, errezeta moral bat, ez da lasaigarri bat ere. Jainkoagan sinisteak badu eskakizunik, hala ere bake iturri da nola ez ba, eta kontsolamendu eta baretasun ematen digu. Baina ezin dugu mugatu, portaera, edo hezkuntza honeko arau batzuetara, edo babesleku une kritikoetan. Fedea senideok, jangoikoaren doaina da, eta jainkoak digun maitasunagatik sortzen da gure baitan. Eta fedeak, betiko bizitzaren itxaropenak lagundurik, gure urkoak maitatzera garamatza. Mundu gizatiarrago baten aldeko konpromisoa hartzera. Sinistea da gure pizgarririk onena, lanerako, eguneroko burrekorako, eta duintasunez eta arduraz bizitzeko euskarria. Baina senideok, fede horrek, eutsi, hasi eta fruitua eman nahi badugu, Kristo Jesusengan aingerutua egon behar da. Haren espiritua eta hitza baitira bultzatzen eta sostengatzen gaituztenak. Niregan dagoenak eta ni harengan. Fruitu asko ematen du. Ni gabe ezin bai duzue zer egin entzun dugu. Parabola zumea baina mamitsua izan ere, erabili du Jesusek gaurko evangelioan. Ederra izan bazen, Jesusi entzutea aurreko igandean, bera gure hartzaia dela, eta larre gurietara eramaten dituela jarraitzen diotenak, askoz bizigarriagoa da ere jakitea, mahatsondoari lotutako haienak adarrak garelagu. Eta Kristo berak ematen digula izerdia, gu bizirik jarraitzeko eta fruituak emateko. Haienei mahatsondotik datorkie bizizukua, eta honek fruitua emanarazten dien, horrela guregan Kristo. Eta alderantziz, urruntzeak, astandurak, agortasun eta erioa eragiten ditu. Irautean senideok, hortxe dago gakoa. 7 bider agertu da ideia hori gauko testuan. Egotea, irautea, Kristo berpiztuak, ez baitu nahi bakarrik, ez guretzat izatea, bera bezala gu izatea, edo haren atzetik jarrai diezagun, edo harena izan gaitezen edo gu berarekin ibiltzea. Kristo berpiztuak nahi duena da, bere baitan gu bizi gaitezen. Gure bizitza osoa eta osatzea helburu duen asmo handiko programa da hau izan ere. Pozgarria baina konpromitegarria aldi berean, beste zein ez bezala, baina senideok beti bezala ere.
Gure esku geratzen da eguneroko bizitzan, ura errealitate bihurtzea. Gogora ditzagun hala ere Jesusen hitzak, niregan sinisten duenak, neuk egiten ditudanak egingo ditu, eta baita handiagoak ere. Ea lortzen dugun. Hala beti. Zutik aitortu dezagun gure sinismena, abestuaz. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Esan dugunez, Jesukristo guregan edo gure artean dago. Bera bitarteko dugula aurkez ditzaizkigun gure eskariak Jainko aitari. Kristok Elizaren jauna, Pasko pozez bete gaitzala berarengan sinisten dugun guztiak, eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Kristok egiazko bizi emaileak, evangelioaz argi ditzan bere bila dabiltzan guztiak, eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Kristok maitasunaren beteak, atxekabetu guztien negarrak entzutera bultza gaitzala, sufritzen duten guztien minak arintzen saiatuz, eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Kristok egiazko testiguak lagun diezagula evangeliozko pozez, bere heriotzaren garaipena ezagutzen ez dutenentzat, osasun eta argia izaten. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Aita guztizona, izuri Elizaren eta mundu osoaren gainera, zure bedeinkapen ugaria. Jesukristo gure jaun biztuaren bitartez, Senideok,
Egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzekoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hoi jainko, sakrifizio honetako harreman miragarri esker, zeure jainkotasun bakar eta gorenean parte hartzeko grazia ematen dizugu. Egizu, sinisten dugun egia egintzetan aitor dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Gora bihotzak. haunaga dauzkagu, Eskerra jangoiko gure jaunari. egokida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezkoa eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baitugu, fede biziz, haren piztuera aitortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzasko etorrera itxaroten. Horregatik santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu abeskantari. Santu, santu, santua, ire guztien jainko jauna. Osana, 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 zeru goienetan. Osana, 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 zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat, berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue, eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolare kaliza data, itxun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena, egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, audegua berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure zenideak. Pablo González eta Ignacio Valenciaga, hoen heriozaren aurreneko urtemugan, Argi Larreñaga, Luis Lizarralde, Abelino López, Jesus Larreñaga, Itziar Alberdi, Juan Azpiazu eta emazte Ana Maria Aginagalde, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel, eta seme alaba Fernando eta Sofia, Juan Miguel Aranbarri, Pedro María Aldalur, Koldo Odriozola, Brígida Aldalur, Imanol Larrar, Mila Larreñaga, Carmen eta Maria Nibes Etxaniz, Abauntz Arregi Zendian hildakoak, Javier Zoraluze, Julita Egaña eta Maritxu Aranbarri. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, zure semearen ama Maria Virgina doatxuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin. Haiekin batean gora ezaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, bihotz batez kanta dezagun. Gure aita zeru eta zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorru nahi, barkatzen diegu eskero. Ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezue erregetza, zureak ospeta indarra orain eta beti.
Jesukristo gure jauna. Zuk esana da apostoloi bakea uzten dizuen neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari batasuna eta mundu osoari bakea. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituari. Emaiozue bakea elkarri. Hona hemen jangoikoaren bildotza. Hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuagu goiz honetan deituak izan garela mai honetara. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko. Baina ezazu izbat eta sendatuko naiz.
Horrak, urrengo ostiralean, maiatzak 3, Azkoitian Gurutze Santuaren eguna ospatzen dugu. Santa Kutzeko monastegian eta auzoaren festa eguna. Hori dela eta monastegi bertan, meza nagusia 11etan izango dugu. Eta ondorenean bertako erlijiosak eskainiteko lunch bat izango da. Urrengo asteburuko mesetan, berogailuaren kostuak ordaintzeko laguntzeko eske berezia egingo dugu. Joan den urtean eta aurten kostatzen ari zaiguna, 20.000 euro dira. Urtero bezala, Donostiako Elizbarrutiak antolatzen ari da gaixoekin Lurdesera egiten den erromezaldia. Gure Balioratik antolatzen ari gara autobus bat, ekainan baterako. Egun hori, Gipuzkoako eguna ospatzen da Lurdesen. Beraz, bakarrik egun hortarako da. Autobus hortan joan nahi dutenak, izena sakristian eman behar dute maiatzak 19 baino lehenago. Egin dezagun otoiz. Zaude betik jauna zure herriarekin, eta zerutar misterioak ezagutarazi dizkiezunei, emaiezu beren izate zaharra utzirik jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta apaizaren bedenkapena nagusi hartu aurretik, abez ezaigun Oma Birjinari zeru lurren egina. Lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. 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 Zeru lurren erregina. Aleluia. Aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna. Aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak